Hau kantariz, nire biharren bizia, ez, azkeineko trinketean. Gaina urtero bezala egiten dugu hemengo jurnalist, guk esaten periodista handienak heldu dire, paistik, egiten dugu pilotan pixkoat, gero golfean eta golferian handienak. Orduan, kantua eta gaina gero niri ongi etorri zait, ez, pilota bukatziekin, ba hasi naizo hor kantuan. Hasi nintzen pixkoat telebistan egin nuen programa bat, eta Flamengo berria. Bien, bien! Alkeratutako kantua nahi duzu entzun? Bota! Holakoa da. Eperak baditutzu bere biedalak, bai eta biru danin kokarda ejerba. Aizu, ezkerraldeko hori, jarrizaz ondo pajarita, eh? Arlote bat dirudizuta. Gaina badakizue, hemen areto honetan, garrantzizkoen eta lehena, itxura da, itxura! Tarek eman ninduen bizkoat, zangoa zaldien gainean, eta arekin segitu nun, talde bat hartu, musikari batzuk, eta gero ederki begoi urtetan hola hasi nintzen, eta guain bat ditut kantaldi asko, nire biharren bizia bezala. Baina, egia esateko, edo manira, gauz bat, hasia naizela pixkoat soka txikitzen, eta pixkoat lasaitu nahi dutela, familiare doan zina, eta bizi behar dugu. Garesti alda, Panpiladuitz kontratatzea? Hori dependitzen du, batzutan garesti ikaragi, eta batzutan ez dela ikan sosik, ba, joaten naiz. Baina, norbaitek tarifa eskatzen badit, zango dira oso? Bai, hiru musikariekin, 2.000 euro ingorun. Ez da karizti. Panpiladuitz entzat... Zema denbora? Zenba demora? Demora ez dut demorik kontatzen. Ni hasten naiz, igual afari batean 8:00 eta bukatzen dugu goizeko 2:00. Ordua, merkea. Merkea, merkea oso merkea ez. Ez teko karizti. Diska batzuk atera dituzu. Bai. Azkena, Oroit, izenekoa, 2012 eta Kalifornian grabatu zenuen. Bai, bai. Zer dela ta? No, hemen inun, elkarren itxian batzuk, kantu batzuk, eta bi kantatu nituen Kalifornian, zenta badutan anai bat. Bezala, ez da anaia laun bat, baina anai bat bezala, baino gehiago, Mike Bidardo izena, eta arekin nahi dintuen bi kantu eman. Jafen txian egin ginen han, estudio ikaragi famatu batean. Shakirak eta hogek grabatzen dut dutekoan. Ba, izan dire, ikaragizko kantariak. Kantagintza usteko asmoa daukazu? Igual, gelditu ere naiz ingo, baina ba, lasaitu. Ez dakit, optimista izan behar den, baina ba, denbora izaite laburtzen ere, eta baut asmoa pixkat goxatzeko, familiekin eta launekin goxatzeko. Eta osasuna, biztan da, osasunik gabez baita deus egiten. Zongi, bandera! Ba, zongi. Ea, kadi. Karre. Kadi, hona dago, Kadi. Normala da, hemen bizi izan da, zure semea, Xavier, golblaria izatea eta espelotaria. Bai, hor, berak 10 urte zituen, eta nire alabak ere, 7 urte zituen orduan, 3 urte gaztea. Eta Xavierrek intzun, Xavik intzun, profesional munduan, Kalifornian ibili izan, estudioak intzitun Berkeley, eta han golf aitzelako ere ukan zituen sosak ikasteko eta gauza horiek, eta profesional ibili zen 11-12 urte han. Nola ez egun baten bere eskuare girat begitze etortzeko garaia etorriko zaio, maite du, launak maite gaitugu, eta, bueno. Pelota utzi duzun lekutik hau sartzeko, ze makila behar duzu? Makila ematen hau zuena, baina petorra uste dute ongi zein. Hauzia? Eta, bai, ez dakit emain duten, zein da, normalez, golfak badu gauz bat. Ez du sobera itzin behar, isilik egon behar, konzentratua izan, eta oain nahi nahiz pixkat solazian, eta normal da, ez dakit emain duten, baina alaike pintxoa jokatu duzut, baietz. Nik bandera genduko dut, eta ea nola moldatzen zara. Hala. Ez balin bada barruan, ez da zaila, baina ez da erresa.
Gaina... Aizea kontra. Gaina labur. Gaina labur. Gaina labur. Aizea kontra. Horregaitik. Begira nola doan. Ez diozu banderari begiratu, ez diozu banderari begiratu. Aizea kontra. Mampi, lagunek ze garrantzi dute zuretzat? Dena, dena. Ni launik ez banu izan, usteot nitzela Pampi izain. Eta ni launek kagin hauten poza eta aberastasun hori ez da beste imunduan. Hemen daukagu, bere lagun min horietako bat, Pascal Hondartz, rugbilari famatua izan dakoa. Noiztik, Elgar ezagutzen duzue? Badu berrita bat urte beden, berrita bat, berrita bi urte Elgar ezagutzen dudula. Unen anaiain etxena hasi nintzena eta lanian, eta dia ordukotz pilota biziki maite binien, eta toki honean nintzen, eta pilotain maitatzeko. Urdean ezautu nien pilotari handi bat, eta guai bilakatu enea diskide bat. Ezagutzen ez duen norbaiti, nola definituko zenioke Pampi? Ni hauka pentsatzen duena erren behar bali maot, pilotako jokolari arrunta handia, eta guai kompainiako eta adiskide ona, bihotz handiko presuna, zen eta ni hauka placer dut hemen izaitia, zen eta adiskideiko benak ez hau zentuzu, eta memento gaiztuetan. Memento gaiztuetan, begi keinu bat iten dagozu Pampi, eta iundan otik beti bai etzerran du, eta memento itana, ukantut memento latzak, eta Pampi beti bai etzerran, eta surpriza hon bat, eta hori dira. Pampi hori da horren arropostia. Pampi, lagun asko dituzu, ez hemen inguruan bakarrik, urrutian ere bai. Ea hau ezagutzen duzu. Egun hon, Pampi. Agian eta unek onsa harrapatzen zitu. Erran haute behar nola mintzatu 80 segundez esplikatzeko gure laguntasuna niretzat zer den. Eta irriz hasena izaren ez nuke hori esplikatzen al 80 urtez ere, baina batekit hor zirela Paskalekin eta besarkada haundi bat nahi dozit igorri, zuri eta familiari. Erranez eta ez bakarrik zurekin dutan laguntasuna, baina gure familia guztiak zer sentimendu duen zurutako eta zure familienako. Janu, Xabi, Maia, eta ze horreitzapen goxoa ditugun, ezin esplikatzekoak. Josiat aita zena, Pantxeka ama zena, zure familia guzia, eta zuen inguruko lagun on horiek. Denak badakizie norzisten, ez niz hasiko denen izendatzen. Leno erran nauzu eta ene kontra etzela aixe pilotan arzia, ni hau geznakiela pilota norat jo egiten nuen eta zuk nola jakin. Baina ez izanik ere zurekin pilotan ikasi, zeren etzen niretzat posible, ikasi dut kantuz pixkat zurekin, aita zenekin, lagunekin, eta arno edaten ederki. Zu bezain honan aiz ardo edaten. Eta Pampi bakarre guai, besarkada haundi bat zuri eta zorionak eta biziki plazer haundi hartzen dut jakitia sei argazkitako programa hortan iten dauzutela erakusketa bat. Milesker eta goraintzi beruanak zuri, familiari eta eskolarri guziari. Karagia. Maik Bidart, zure laguna ondia. Ez du ematen, baina Ameriketan jaioa da. Bai. Txinon.
Txinun jaioa bere aita, hemendik Euskal Herritik joana, eta... Zure semea, han egon zen, golfean jokatzen eta ikasten, eta bere semea balitz bezala hartu zuen, ezta? Bai. Hori soberasko da, iten hau zuena. Aita bezala hartu zuen semea, eta... Ne semeak ere hartu zuen, aita bat bezala. Aita eta ama, Janet, bere Andria. Askotan etorri izan da Euskal Herrira, Mike Bidart. Retegiren aurka jokatu zenuenean, uste dut Euskal Herrira etorri zela partidura ikustera. Bai. Eta ez zela zure alde gainera? Ez. Barkatuko alzenia? No, bai, bai, holako laun bateri nola barkatu, baina berak ninduen ezautzen ongin eri. Eta Paskalek erraten du bezala ez malimo zu ezautzen. Arro bezala ez emateut eta ordon pilotan hain itzen, hain geru bat bezala berak erraten du beti, hain geru bat bezala itzen itzen pilotan, bera zen pixkat bekazti, bera maite zuen pilotan, eta nik ibiltzen erabiltzen nuen pilota bezala, bera bekazti izan zen, eta airgian irazinion erretegiri, eta hau asarrezen konta, hainbeste begitz ere famaktuk, ez famangatik, baina nola zen joko erabiltzen nuen, trinketian muñika bezala ibiltzen duten denak, eta konprenitzen egisa da, ez. Baina gero ezautu ginuen aik elkar hor pastu zen beste zerbait, ez, beste anaitasun bat. Pampi, betidanik izan da zuen etxean kantatzeko ohitura? Bai, bueno, hemen familian naiz, hemen ere, aixorbait jatetxean, Inaxio eta Margarit aita eta ama bezala ditut. Eta gero familia guzia, hemen nire Arreba Marijo, Peio, Xebo de Garrai, Jean-Claude, eta juntatzen gira hola, noiz nahi. Eta, ba, trago baten antzinean, omireta baten antzinean, kantu bat, bi, boz, gabuziare kantatzeko. Falta zaikun baik, baina, bueno, urare numeitik haituko du. Solekua utziz geroz, ondikotzat labearrez, jenkona da beti neure nigarrez. Prima